Kaixo artistak, zelan gaude? Zenbat aldiz erabiltzen ari zarete agenda, gauzak pentsatzeko, idazteko, antolatzeko eta guzti. Badirudi zuen agenda daukazuela motxilan, batzutan ahaztu egiten duzuela. Agian, baina bihar zer daukat aizelako liada. Babitu, hau, oso erreza da. Zuek Googleen sartzen baldin bazarete, Googleko profil bat daukazue, gelarako. Orduan, eten puntu hauetan, klikatzen baldin baduzue, batean Google Calendar daukazue. Google Calendar agenda digital bat da, begiratu. Beraz, gaurko egunean, momentu honetan, jartzen du ea zeozer dagoen, baina edozein momentutan zeozer idatzi alduzue. Beraz, adibide batzuk jarriko ditugu. Datorren hilean, adibidez, urtarrilaren 11an, asteazkenean, goizeko 10etan, matematika azterketa bat dugula idatziko dugu. Beraz, horrela idazten dugu, matematika azterketa, bai? Hau da nire profila, Maizu Mikel Hezkuntza badakizue. Eta horrekin, gero, zeozer idatzi alduzue, ni jarriko matematikako azterketa honetan, biderketa taulak galdetuko dira. Eta gogoratzen dut. Eta hau ez da honena. Honena zein da? Bada espada jartzea gogoratzeko alarma bat. Orduan, noiz nahi dut gogoratzea, ni jarriko dut, igandean, goizeko 11etan, eta gainera jarri aldut errepikatzea, behitu ze ondo, eta egunero gogoratzea azterketa hori dugula. Eta gero gauza gehiago daude, baina ez dira inbeste gauza behar. Hori bat. Agiratu. Ez behitu, hemen txartu agertu da ikusten. Hau da normalean, gertatzen den akatsa. Zera, reminder gogoratzeko atalean jartzea eta ja nahazten gara. Jarri dugu 10etan, ezta? Orduan kontuz horrekin. Hori jartzen da horrela, baina gero horren barruan, ez, hau ez da gogoratzekoa. Hau da gero guk mugikorrean gogoratzeko jarri alduguna. Baina, ez bakarrik hau. Gaurko egunean, gaur abenduaren 29an gaudea momentu honetan. Agian gaur zeozer gertatu zaigu edo zeozer egin dugu, imaginatu gaur goizean, imaginatu gela saio bat izan dugula. Eta hemen irakasleak zeozer interesgarri jarri duela, orduan hemen idatzi aldugu. Adibidez, National Geographic, YouTubeko kanala oso interesgarria da. Eta ja agendan geldituko da. Ikusten? Horrela, agenda digital honekin, beti izango duzu aukera gauzak ondo antolatuta egoteko. Eta ez hori bakarrik, gero urtebetetxeak eta guzti jarri aldituzu, erabilgarri egingo zaizuelakoan, beste bat arte.